Txanponen adibidearekin jarraitzen dugu, ora ezazue edo sinenerako dala, eta aztertu genuen zein den probabilitatea, makrogoera bakoitzari dagokion probabilitatea, eta horrekin guk aztertu dezakegu magnitude estatistiko diferenteak. Batez bestekoak adibidez kalkulatu ditzakegu. Eta horietako bat, kasu honetan aztertuko duen izango da, zein den n-eren batez bestekoa. Hau da, txanpon gorrien batez bestekoa. Kontuan izan da, makrogoera bakoitzari probabilitatea hauxe dela. Nola kalkulatzen dugu batez besteko hori? Bueno, egin behar duguna da, magnitudea, bider, berari dagokion probabilitatea, eta batukaria egin behar dugu, dauden kasu edo egoera diferenteak kontuan hartzeko. Hau izango litzateke beraz, n-eren batez bestekoa. Kontuan izan da probabilitatea mentxegoikoa adierazpena dela, hau da kalkulatu edo aztertu beharreko batukaria. Batukaria hauxe egitea ez da bate erraza, batez ere kontuan izan da hementxe faktorialak agertzen direla, eta hau interesantea da, kasu hau aztertzeko, gero ikusteko zeintzu diren nolabait kasu honetan agertzen diren trukoak, ze gero beste batzuk egiterako orduan ere erabilgarriak izango zaizkigulako. Hau da, beraz, ondoren egingo duguna izango da hementxe agertzen den batukaria aztertuko dugu. Beraz, berriro, egin beharreko batukaria hauxe dugu, eta pasu diferentetan egingo dugu. Lehenengo eta behin, aztertzen dugu, batukaria hementxe zerotik aurrera dugula, eta hementxe esate baterako, zeroen kasurako, hementxe n dugula, hau berdin zero dugu. Orduan, hori ez da kontutan hartu beharko duguna. Horaz, batukaria egin behar dugu batetik aurrera. Zerori dagokion ekarpena nula dugulako. Gero bestaldetik, hementxe n zati, n faktorial hori agertzerako orduan, gero zatiketa hori egiterako orduan, geratzen zaiguna da n-1 faktoriala. Beraz, lehenengo bi gauz horiek kontuan izan da, hementxe agertzen den batukaria honetan bihurtzen zaigu. Ondoren egingo duguna izango da aldagai aldaketa bat. Ze berreskuratu nahi dugu hementxe agertzen den batukaria zerotik aurrera izateko. Lehenengo eta behin, hementxe agertzen diren infinitoak, ez dira infinitoak, baizik eta n-eren balioa doaz zerotik n maiuskulara. Hemen n maiuskula dijoazte. Orduan lehen esan dugun bezala, orduan ondoren egingo duguna izango da aldagai aldaketa. Beraz, m definituko dugu n-ken bat. Beraz, n-en ordez, n izango da m gehi bat. Beraz, n-en ordez jarriko dugu hemen m gehi bat. Beraz, hemen txagertzen dana da, m faktoriala geratzen zaigu, eta honen ordez, geratzen zaiguguna da n-1 minus m faktoriala. Hori alde batetik, gero bestaldetik batukaria n batetik aurrera doanez, orduan m aldagaia joango da zerotik, eta balio maksimoa ez da izango n, baizik eta n-ken bat, hori bestaldetik. Eta gero egingo duguna izango da, hemen txagertzen den n faktoriala, separatuko dugu, hause dugu, n bider, n-ken bat faktorial bezala jarriko dugu. Eta hori da, hemen geratzen zaiguna. Eta hori egin dugu, hemen ikusten duzuenez, da hemen txagertzen den batukari hause, hemen txagertzen den n hori kanpora eramanezkero, da bi berenen agertzen zen batukarien antzekoa, baina n agertzen zen tokian, ikusten dugu nola n-ken bat agertzen zaigula. Orduan, hemen agertzen den adierazpena, honen berdina daukagu, eta oraintxe bertan esan dugun bezala, batukaria hause dugu bi ber n-ken bat. Ze guardatzen baduzu zein den bi berreneren agertzen zen batukaria, adierazpen berdina dugu, baina n-en ordez n-ken bat agertzen da guztietan. Hori izan da, beraz, hementxe daukaguna da, n zati bi n bider bi n-ken bat. Eta zatiketa egiten badugu, hau da berdin, n zati bi. Beraz, kalkulatu dugun n-eren batez bestekoa da n zati bi. Izatez, emaitza hause, kontuan izan da nolakoa zen, probabilitatea iaia hasta aurresan genezakeen. Izatez, goratzen baduzuen nolakoa zen probabilitatearen forma, maksimo bat zeukan, non erdian, n zati bian. Hori maksimoa dauk, eta gainera simetrikoa da. Beraz, honi n-eren batez bestekoa inezkero, hemen ja aurretik aurresan genezakeen n zati bi aterako zala.